Ontzigadeko itxaz gizona gero Miserablea Oinuzek hemen destinatzaile Atxaldio. Agurrekin hasi aintzinetik, aurkezpenak ginen ditugu, zuen ezkerretik hasita, Sustrai Kolina. Erika Lagoma. Andoni Egaña. Eta Ane Labaka. Bueno, saiatuko gara giro ederra hau mantentzen, denon artean lortuko dugu, seguro. Hasteko agurrak aitiko dugu. Atxalde honen zule ona ari baitu giro ederronetan nolatan etzaitu. Naiz pandemia ez den oraindik amaitu badugu nola gozata humorez blaitu. Berriozarko kastak inspiratzen gaitu. Arratsalde on plaza eder da ikusten, oltzapetik hasten da saioa gorpuzten. Bide gurutzetan ertzak erakusten, beti saiatzen gara ematen ta uzten. Bide gurutzetan hortzak erakusten, irailari kukuka abuztuari eusten. Berriozarko kasta da beraz, hau horrela eratzea. Gaur aukera zen hemendik ospa, ta ondartza urreratzea. Beste aukera bat izan ziteken, atzazalak beratzea, edo bestela etxean lasai, besaukian geratzea. Edo bestela etxean lasai, besaukian geratzea. Horrexegatik eskertzen dugu, kultura aukeratzea. Mendigaiurrak igo ur jauzitan blaitu, hiri bat deskurritu ondartzango gaitu. Bertsoak maiz bidaia hainberea baitu, uda giro ederrau ez bedi amaitu. Bertsoak maiz bidaia hainberea baitu, gaur nahi degun lekura eramango gaitu. Zuek lagunak zarete, eta gaur ordiztiara gantzate, egun pasa. Pasaietan zabiltzatela, hormairudi edo mural handi bat ikusi duzue, eta Lazkao txiki ezagutu. Bere erlejo eta guzti, eta lelo bat edo berak errandako esaldi bat ere irakurri duzue. Martxa honetan, aurki erdaraz hitz egingo dugu euskaraz ari garelakoan. Begira genitu zarete. Begi aurrean ikusi dugu, txikiaren
astia, ta esaldia irakurtzeko hartua dugu astia. Bertsolaria soil-soilik etzen, Lazkao txiki zen astia. Denborarekin betetzen aida, hark esandako guztia. Jose Miguelek arrazoi zuen, tarrazoiak zebertute, izan dezake espaldin badu, ez famata ez entzute. Bere kasuak gazten aldera, eraman nahiko bainuke. Orain gazteek Lazkao txikiez, txil mafia entzuten dute. Gaurko gazteak hortxe dabiltza, txil magiarekin edo. Lazkao txikik esan zuena, pentsatzen dut egunero. Euskerai garbi eusterik, nik behintzat ez dut espero. Narrastea ere etzaita jola, asko zabaldu ezkero. Horretan ados gaude Andoni, hori iritzi finkoa. Narrastu ezean ez baita sortzen, ikuspegi kritikoa. Zuk txil magia bihurtu duzu, txil mafia esanikoa. Aizu Andoni ez zara izango, Lazkao txikiren kintoa. Lazkao txikin kintoa enaiz, ez zaitez izan txepela. Baina jakizu berekin hainbat, saio egina naizela. Horrexegatik arrotzen naiz ni, ta arrotzen naiz horrela. Orain gaztekin aritzen bainaiz, lehen txikiakin bezala. Txikita haundi ta txiki ez alda hori magia. Bersoak denak elkartzen ditu, zubida bersolaria. Egun batean egingo dute, zure irudi handia. Esatzu zein den horren azpian, nahi zenukeen esaldia. Bueno ala eskatu duta, imaginatzera goazen, nik erretzeko ta edateko, beti izan dut hainbat zen. Errelojua utzi han bertan, tik-tak einaz ozen,
ta esaldi bat bakarrik jarri, 100 urtera iritsi zen. 100 urtera iritsi zen ta, keak eraman zun, enfin, ilezkor ez da inor sortzen ta, gehiago biziraun ezin, orain ez puru eta ez patiar, horma batean dago fin, baina eskerrak kolokatzen den, pintura usaiarekin. Erika eta Ane, favorez, zuritu. Uda akitzen nahi da, errandu zuen bezala, eta begirada desberdinarekin ikusten duzue uda bukaera. Zuane irakaslea zara, eta oporrak akituko zaizkizu fite. Zu Erika kanpin batean aritzen zara lanean, eta zuretako ere fite akituko da uda. Baina erran bezala begirada desberdinekin ikusten duzu. Langintza bitan ibiltzen gara, ta biena da ardura. Lana beti da lana denentzat, naizta ibili gustura. Hilabeteak pasatzen dira, begira gaude mundura, penitentzia da zuretzako, neretzat uda heldu da. Udan bi aste neuzkan gorde eta nik zure kanpinerako, berdin mendian berdin ondartzan, erregin baten erako. Lasaitasuna eta pakea izan ditut aukerako, baina guztia ahaztuko zait aurreneko asterako. Bi hilabete izaten dira, irakasleen bermeak, gero irailean itzultzen dira, gogotsu eta xumeak, baina umeak kanpinean beti, biziak eta erneak, nik aguantatzen ditut eskolan, desezitako umeak. Desezi egiten ditu gure eskolako zonak, gure ustetan baina ditugu hain pedagogia onak. Urrun nahi ditut haien algarak ta ume txikien bromak, desio bat dut albada azkar elditezela gabonak. Beti oporrak ezin bizitu, nonbait egiten du kalte, ezin da bizi mundutik eta herriagandik aparte.
baina klasera sartu zaitezten, mundua aldatu arte. Paretak bota eta kalean, ezi beharko lirake. Kalean ezi behar direla, beraz asken senean, beti hainbeste mintzatzen dira, sari gure izenean. Nik ere bide asko ikusten, nituen gure trenean, baina gerora dena da muga, irakasle zarenean. Irakasleak xaxatu nahian, burua daukat gaurketan, baina familian nere aurrekin, ibilioi naiz kezketan. Ta uda hontan kokoteraino, bukatu egin dut benetan, oso gustora utziko dizkizut, nere umeak hanbertan. Beraz kitatu nahi zenituzke zure umeekin zorrak, nik ja oporrak gozatu ditut orain zuretzako sobrak. Ez dakit ziur izango diren, hain gaiztoak egoskorrak, baina erika merezi dezu eta gozatu oporrak. Demagun belaunaldi desberdinetakoak zaretela, zu Andoni, betiko hitzarekin defini daitekeen belaunaldikoa zara. Etxea betiko zen. Bikotekidea betiko, lana betiko. Zuen belaunaldian, ane, betiko hitzaren erranahia aldatu da. Gure belaunaldian zenbat borondate, helburuak ipini, helburuak bete, zalantzarako etzen, horrein beste tarte, gure belaunaldiak dudaik etzun bate, domino fitxen gizan erori zen arte. Domino fitxen gizan erori zen arte. Domino fitxen gizan erorita ito, eta guk oinordetzan ze estereotipo. Zuek maiz banaketak mila eta piko, langabezian ere batzuk ze kritiko. Zuen betikoiek ez ziren betiko. Zuen betikoiek ez ziren betiko. Alaxe da gaztetan, helburuak franko, gero betik bete genitun, hau ura alako, magina bat burua uste,
magina zartako, euskeraz ez da berdin onartu beharko, gauza bat da betiko, ta ez betirako. Gauza bat da betiko, ta ez betirako. Betirako bihurtzen denean lausengu, zuen garai urrunei aizen bat ukendu. Guk dena puskatu nahi eta ez mantendu, dramatismorik ezin diezaioket kendu, betiko alardeak soilik irauten du, betiko alardeak soilik irauten du. Gure helburua zen dena ematea, lortzea askatasun, lortzea pakea, iraultza bat eginda, mundu bat betea, horretatik zerbait kumplitu otea, gurea zen ideien prekarietatea, gurea zen ideien prekarietatea. Prekarietate hortan dena lehen aldi, baina zuen garaia izan zen aspaldi, ta zuen bataitek guri zenbat nagi, gorriunez bete eta azalta haragi, alergia diogu betiko hitzari, alergia diogu betiko hitzari. Alergia diote, tala bada hobe, betiko betirako, inortxo ez gaude, pixkana improvisatuz, zalantzaren jabe, mundu berri bat sortu, suabe, suabe, baina ez dezu lortuko batalitaik gabe, baina ez duzu lortuko batalitaik gabe. Beraz ni horretara hobe ausartzea, gure garaia ez da zuenan partxea, aldatzen goazela hobe onartzea, nahi nuke bataitak buruan sartzea, hortarako ona da zalantzan jartzea, hortarako ona da zalantzan jartzea. Zuk sustrai, 2 urte eman dituzu koma egoeran. Koma egoeran. Lasai, osatu zara, eta iratzarri ere bai. Baina 2 urte hauetan gauzak haunitz aldatu direla sumatzen duzu. Eta zalantzak argitze aldera,
zure lagunengana jo duzu. Iratzarri egin naiz, ta esnatutita, erika ikusi dut maskara jarrita. Begiak zituela dena txiribita, maite mindu altzara, bestela apika. Nafarroko txapeldun altzara erika. Galdera zuzenekin, mila konpromezu, baina naiz agertuko, gaurko hontan kexu. Alde zuzena dauka, ark beti infrentzu, erantzuna badator eta entzun aizu, Silbeira eta Juliori galdiezaiezu. Ta bestea Andoni eneze suerte, ondoan nabari dut beti bezain fuerte. Urteak pasarren ezage ez neke, eskuan patxarana bi wiston pakete. Oraindik ez aldituzu 100 urte bete. Ola harrapatu nau gogorra da hause, lehendik baneukan fama ez da pasa ezen. 3 lau zigarrillo ta 6 trago luze, nere parranda nahian nahi nuenik ase. Koman egon baigera guzu bezalaxe. Ta azkenik aneri araze erregu, egin nahiko nioken bitzez bat ernegu. Ezin da besarkatu, ez minez ukendu, gainera ezin omen da musukorik kendu. Komatik esnatzeak mereziote du. Agian ez esnatu eta bertan ito, baina zure ondoan lagunok zetinko. Azkeneko urteak joan dira trinko, eta bai egia da gaudela kritiko, baina jakizu ezer ez dela betiko. Zatozte orai Erika eta Andoni? Kuadrilakoak zarete zuek. Zuk Andoni, berriki, oposizio lehiaketa bidez, Berriozarko udaltzain postua eskuratu duzu. Oraintxe hasi zara lanean, justu aste hontan, herriko ez bestak edo
ospatzen direnean. Gaur gauean guardian egotea, egokitu zaitzu, eta dei bat jaso duzue bizilagun batzuk kexu dira, garaje batean animeleko besta aiomen dira ospatzen. Hurbildu zara, errandako helbidera, zure kuadrilaren garajea dela jakitun. Atea jo eta Erikak zabaldu du. Atea irekitan, aurrean han binini, zerbezatxo bat ezin dizut gaur eskaini, giro ederra dago horrela komeni, tragotxo bat hartzera alzato zandoni. Garaje hau izan behar kasualitatez, Erika da atean ta entzun mesedez, naiz konbidatu nauzun zure lagunalez, gaur nere beste ni naiz zuretzat tamalez. Gustora jartzen dien bestei zigorrak, lehen ere egin dituzu zuk besta gogorrak, takitatu itzazu gaur gurekin zorrak, lehenago porroak ta orain berriz porrak. Zeinen gogorra den zu horrela nastea, ez zait komeni orain herrietan astea. Turno garaian entzunzuk nere eskea, ta turnoa maitzean ekarri bestea. Festa egin nahi duzu, hain da nabaria, niri bentzat gaur ez zait sartuko nagia. Ez izan traidore bat, ta izan garbia, zure soldata ere ez da hain handia. Ez da ez hain gezurra, zuk esan dezuna, udaltzainena ez da sosen erresuma. Zaudete isilikan bestela izuna, ulertu zazu hau da nere eginkizuna.